Ala, aizue, ez da bide erraza izaten, zorionak beraz hemendik lider Hernandori, aizue, baina esango dizuegu, han eta hemen, gero eta presentzia kuantitatibo eta kualitatiboagoa dutela geure emakume musikariek, horren adibide, besteak beste, maiatzean laster ospatzekoa den ibilaldian, aurten, Bilbo handi inguru horretan Getxon izango da, eta halako gonbidapen batekin ere badatoz, ez dizugu aurreratuko, ikusi bideoklipa. Erritmo guztiekin bat baitijoa euskara, belaunaldi berriak euskarazko irakaskuntza, etorkizuna, euskaraz bizitzeko aukera hori lantzeko ibilbide hori, argize algortan ospatuko da, beraz zuzenduta, maiatzaren 26an aurtengo hitzordua 2024ko ibilaldia, ate joka, eta erritmo bizian gainera. Tira, gonbite egin dizuegu, gaurkoz bagoaz, baina badakizue, bihar hemen izango baituzuela, mila esker hor bestaldean izateagatik, hor nahi zaituztegu baita bihar gauen ere gaun pasa.
Nik! Ez dut inoiz izango bosgeko mugikor bat. Inoiz ez, mugikor berri bat, hileran oso gutxiratik. Orain Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung bosge hau hilean 9 euro ordainduta. Eta oraindik bezero ez bazara ere bai. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Errepidei begira, 657 errepidean, Leioako Labanzada tunelean, Getxorantz eta Bilborantzko bina erreik, moztuta jarraituko dute, iaren 8 arte, gaueko 10-etatik goizeko 6 arte. Eta N654 errepidean, Abadiñon, beste errei batek moztuta segiko du, iaren 8 arte, gaueko 10-etatik goizeko 6 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus. Iazko greba feminista orokorraren haizeak mugituko du aurtengo martxoak 8 errota. Orduko aldarrikapen eta eskaerei eutsiko die Euskal Herriko mugimendu feministak, batez ere zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldekoa. 3 hilabete inguru igaro dira azaroaren 30-eko greba egun historiko hartatik. Ez diren gutxi izan, azaroaren 30-ean kalera ateratzeko zituzten arrazoiak eta martxoaren 8-an ere bide beretik jarraituko dutela azaldu dute feministek Iruñeko Gazteluko plazan eginiko agerraldian. Gure bizitzekin negoziorik ez lelopean egingo dituzte aurtengo mobilizazioak. Ertzaintzak atzo iluntzean utzi zituen aske martxoaren 3ko sarraskia oroitzeko manifestazioan atxilotutako 4 lagunak desordena publikoak egitea eta autoritatearen aurka egitea egozten diete. Aske antolakundeak emandu albistea eta gaurko kontzentrazio batera ere deitu du. Arratsaldeko 7etan izan da Andre Maria Zuriaren plazan. Bestetik gertatutakoaren inguruko ohar bat plazaratu dute manifestazioaren antolatzaileek, martxoak 3 elkarteak eta ELA, LAB, Esteilas eta SK sindikatuek. Salatu dute ertzaintzaren operazioa neurriz kanpokoa izan zela eta dozenak zauritu eragin zituzten oldarraldiak berriz guztiz basatiak. Aldi baterako ezintasunean zegoen langile bat kontzertu batean baxua jotzeagatik kaleratzea ezen bidezkoa izan. Hori ebatzi du Eskola Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak. Orain metalgintzaren sektoreko enpresak 5 eguneko epea du langilea berriz hartzeko edo 95.450 euroko kalte ordain bat ordaintzeko. Aurrez Donostiako lan arloko epaitegi batek enpresari eman zion arrazoia beharginak lan hutsegite oso larri bat egin zuela argudiatuta. Txonbo da aurtengo ibilaldiaren kanta. Gabon guztioi, Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8-erako aldarriak azaldu ditu gaur prentsaurrekoan, egun horretarako manifestazioak iragartzeaz gain. Egungo zaintza sistema eta indarkeria matxista salatzeaz gain, Palestinako emakumei elkartasun eta maitasun mezua helarazi nahi izan diete. Euskal Herriko mugimendu feministako kideak martxoak 8ko egunaren inguruko irakurketa egin dute, bai egun horretarako manifestazioetara dei egiteko, bai aldarrikatuko dituzten gaiak mahaigaineretzeko.
Elena Lopetegik hartu du hitza eta argi utzi du martxoak 8ko eguna ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna dela. Ospakizuna baino gehiago borroka eta salaketa eguna da guretzat. Emakume langileok bizi dugun egoeraren inguruko analisia egin eta urgentziaz hartu beharreko neurriak exigitzekoa. Kaleetan, eragiletan, etxeetan, lan esparruetan, harremanetan, bizitzako esparru guztietan eragitekoa. Eta aurten ere horretara gatoz. Azaroaren 30ean greba feminista orokorrean aldarrikatutakoarekin bat egin dute. Etxeko langileen, egoitzetako langileen eta etxesetzeko laguntza zerbitzuaren egoera salatzeko. Batez ere emakume migratzaiengan, 21. mendeko esplotazio egoera lazgarrienetakoa bizi dutenengan. Horietako askok etxeko langile egoiliar gisa 24 orduz asteko 7 egunetan lanean dihardute. Eta hori onartezina da. Zaintza sistema esplotazioan oinarritzen da, eta batzuek saltzen dizkiguten hitz politek ez digute zertarako balio. EAeko zaintza itunak kritikatu dute ere, ahoa hitz politez betetzen dutela salatuz. Aurtengo martxoaren 8an, bada aipatu gabe utzi ezin duten beste gai bat, Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia. Emakumeen gorputzak lehen konkista lurraldeak direla salatu dute. Aurtengo martxoaren 8an bada aipatu gabe utzi ezin dugun beste gai bat. Eta hori Palestinar herria jasaten ari den genozidio eta sarraskia da. Jala Palestina. Badakigu emakumeen gorputzak direla lehen konkista lurraldeak. Beraz, Euskal Herritik elkartasuna eta maitasun osoa Palestinar herriari. Gaurko egunean bereziki emakume palestinarrei. Aipatu dituzten guztiagatik, martxoaren 8an kalera ateratzera animatu dituzte emakumeak. Baionan, arratsaldeko 6etan izanen da manifestazioa. Donostian, arratsaldeko 6:30 eta bukatzeko Bilbon eta Iruñean 7:00. Hiriburuez gain, herri eta auzoetan ere mobilizazio ugari egonen dira. Gazte feministentzat bilgune izateko xedez ziurtzuri taldea sortu dute Ipar Euskal Herrian. Aitzinetik Hego Euskal Herriko hainbat herritan antolatzearekin dion Euskal Herriko neska gazteen sarean txertatuko da talde berria. Martxoaren 8an antolaturiko mobilizazioetan parte hartzeko deia egin du. Zutara, zuen zalantza, zutara guka jolatzen saiatu direnak. Bidea, garaipeneraino zutani, utopiak lehertzera gatoz. Zutara, zuen zalantza, zutara guka jolatzen saiatu direnak. Bidea, garaipeneraino zutani, utopiak lehertzera gatoz. Erredezagun preso hartzen gaituen sistema. Milaka pertsona kalera atera dira aurten ere, martxoaren 3 memoria defendatzeko, 1976an Gasteizen hildako langileentzako egia eta justizia exigitzeko eta etorkizun justu bat aldarrikatzeko. Istilu artean amaitu da manifestazioa. Biktimen omenezko hainbat ekitaldi ikusi ahal izan dira martxoaren 3ko sarraskiaren 58. urteurrenean. 1976ko martxoaren 3an, polizia armatuak greban zeuden Romualdo Barroso, Francisco Aznar, Pedro Mari Martínez, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda erail zituen. San Francisco elizan burutzen ari zen biltzarraren aurkako oldarraldian. 58 urte geroago, Gasteizko herritarrek hildakoen memoria bizirik mantentzen dutela erakutsi dute. Goizean zehar, biktimen omenezko monolitora gerturatu dira hainbat sindikatu eta alderdi politikoen ordezkariek. Martxoaren 3a langile borroka delako. Borroka feminista ere bada. Gasteiz anitz baten islada ere bada. Gure genealogiaren aldeko borroka. Gogoratzeko eguna, baino ez bakarrik iragenean jarrita. Etorkizunera begira ere oso garrantzitsua dalako konturatzea eskubideak ez direla bere kasa sortzen. Eskubideak irabazi egiten dira. Ekitaldiekin batera, Gasteizko kaleetan barrena abiatu den manifestazioa egin dute ere, ELA, LAB, ESK eta Esteila sindikatuek eta Martxoak 3 elkarteak. Biktimen elkarteak azaldu duenez, urteurren berezia izan da aurtengoa. 3 urtez luzatu den prozesua eta gero, biktimak oroituko dituen memoriagunearen fundazioa fase berri batean sartu da. Otsailean modu ofizialean eratu zen eta horrekin batera, elkarteak elkarlanerako hitzarmena sinatu zuen Gogora Institutuarekin. Orain, memoriagunea edukiz
guztiz betetzeko lanean jartzeko garaia dela azpimarratu dut elkartetik. Ertzaintzak 4 lagun atxilotu zituen igandean Gasteizen 1976ko martxoaren 3ko sarraskiaren biktimen omenezko manifestazioan gertatutako istiluetan. Manifestarien kontra oldartu zen polizia, foam jaurtigaiak ere erabiliz. Manifestazioaren antolatzaileek, ELA, LAB, SK eta Steila sindikatuak, martxoak 3 elkarterekin batera, ertzaintzaren karga bortitza salatu dute. 10 pertsona zauriak jaso dituztela azaldu dute ere. Horietako batek konortea galdu duela baieztatuz. Alabedi komunikabidearen arabera, 60 urteko emakume bat ere zauritua izan da ahoan. Ertzaintzak jaurtitutako foam bala baten inpaktua jaso eta gero. Erantzunkizunak argitzea eskatu dute antolatzaileek. Erasorik jasan gabe martxoaren 3 gogoratu eta aldarrikapenak egiteko duten eskubidea azpimarratuz. Segurtasun sailak kaleratutako harraren arabera, 4 pertsona atxilotu ditu ertzaintzak, desordena publiko eta agintaritzaren aurkako atentatuen delituak egotzita. Igande gauean aske geratu dira. Hori baino lehen, arratsaldean atxilotutakoei babesa adierazteko komisaldegira gerturatu zirenen aurka ere oldartu zen ertzaintza. Atxiloketak salatzeko kontzentrazioa deitu du aske antolakundeak astelenerako arratsaldeko 7etan Gasteizko Andramari Zuriaren plazan. Gernika Palestina herri ekimenak deituta hainbat ekimen egin dira asteburu honetan Palestinarekiko elkartasuna adierazteko. Elkartasun ekimen aktiboak areagotzeko deia egin du plataformak. Liebe Palästina, großer Zionismen. Liebe, liebe, liebe Palästina. Liebe, liebe, liebe Palästina. Liebe Palästina, großer Zionismen. Liebe Palästina, großer Zionismen. Och vi har odlat jorden. Och vi har odlat jorden. Och vi har skördat vetet. Och vi har skördat vetet. Vi har plockat citronerna. Och vi har plockat citronerna. Och pressat oliverna. Och pressat oliverna. Och hela världen känner till vår jord. Och hela världen känner till vår jord. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Och vi har kastat stenar på. Och vi har kastat stenar på. Soldater och poliser. Soldater och poliser. Gobernu frantsesak ez du brebeta eta baxoa azterketak euskaraz pasatzen uzten. Hori dela eta lekukoa hartzean azterketak euskaraz aldarria ondoan eramatera, hau da korrikan lekuko hartzean azterketak euskaraz aldarria ondoan eramatera animatu dituzte Euskal Herriko ikastetxe guztiak. Gaia hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Einaut Elosegi, Onandia azterketak euskaraz kolektiboko kidea eta irakaslea. Arratsalde on Einaut. Bai, arratsalde on zuei. Zuen egoeraz deus ez dakienarentzat, konta iguzu zein da euskararekiko duzuen panorama eta zer da aldarrikatzen duzuena? Hemen Frantziako estatuan dugun egoera euskararekiko da ezagutza eza. Frantses konstituzioan euskara ez da hizkuntza ofiziala, bada holako artikulutxo bat nolazbait tokiko hizkuntzak onartzen dituena, baina biziki manera mugatuan, eta egoera aski larria da, ustez Nafarroako eremu batzuetan bizi dutena bezalakoa. Zer dio Frantziar gobernuak edo zer diote Frantziako hezkuntza agintariek euskararen inguruan orduan? Onartzen dute Frantzian badirela lurraldeko hizkuntza batzuk, baina ez diete emaiten hizkuntza horiei ez onarpenik, ez ofizialtasunik eta ez garatzeko ahalmenik. Eta 2021 izan da molak parlamentari baten lege proposamen bat, Frantziako konstituzionalera salatua izan dena, eta azkenean Frantziako estatuak ez du onartu euskara bezalako hizkuntzek ukaitea toki bat guk aldarrikatzen duguna bezala. Eta horren ondorio bat da, adibidez, azterketen inguruan gertatzen dena,
hau da, gure ikasleek ikasketa guztiak euskaraz eginik ere, azterketa momentua heldu delarik, inposatzen zaiela azterketa horiek frantsesez egitera. Eta hori dakidanez ez da beste inun gertatzen, baina hori da guri gertatzen zaiguna, eta hori da pixka bat azterketak euskaraz kolektiboaren izaeraren arrazoina, guk eskatzen duguna da, sinpleki gure hizkuntz eskubideak errespetatuak izaitea, eta bistan da, gure aldarrikapen historikoa dela euskararen ofizialtasuna. Egoera aldatzeko xedez sortu zenuten orduan azterketak euskaraz kolektiboa, nortzuk osatzen duzue kolektibo edo mugimendu hau eta nolako ibilbidea egin duzue? Ibilbidea oso luzea da, aspalditik heldu den aldarrikapen bat da. 1985 arte brebeta pasatzen zuten ikasleek ez zitzaienez zuzendua euskaraz, ez zuten azterketa hori lortzen. Geroztik estatuak onartu zuen euskaraz idaztea froga batzuk, eta bergauza basoarentzat, gai batzuentzat, baina kalapita berriz piztu da 2006an brebetarentzat eta berantago liseoarentzat, izan direlako hezkuntza reforma batzuk, eta hor erabaki dute, brebetaren kasuan zientziak ez zituztela euskaraz zuzenduko, eta basoaren kasuan, ahozko handia deitzen den froga bat, eta berezitasuna deitzen diren beste froga batzutan ere, euskara etzela kontuan hartuko. Beraz, aspaldiko aldarrikapena izanik ere, azken 4-5 urte hauetan gogortu den borroka bat da, azterketak euskaraz kolektiboak eramaiten duena, eta osaketa da ikasleak, dira eragile importanteak, eta gero inguruan bai erakasleak, bai burasoak, azkenean da pixka bat sehaskako komunitate hori, eta baita ere euskalgintza osoaren sustengoarekin, eta erakaskuntza elebiduna, izan publiko edo pribatu, horien gero eta sustengo handiagoarekin ere. Sustengu handia du beraz, esan bezala ibilbide luzea du, oraingo kontekstuare aurkeztu diguzu, zein da hurrengo pausoa? Jaz lortu ginuen, brebetan ginuen korapilo handi bat askatzea, nahi du zientziekin ginuen gatazka bat, eta historia, geografia eta matematikak brebetan zuzenduak ziren euskaraz, baina zientziak ez. Jaz lortu ginuen, manera prekario batean baldin bada ere, zientziak euskaraz zuzenduak izaitea. Orain beste ostikada bat etorri da iraila edo urrian, burutik pasa zaielako naiz eta euskaraz egin, galdera guziak frantsesez emanen dizkigutela berbetarako, eta hori onartezina da, eta badugu esperantza ekaina baino lehen historia hori konponduko dutela. Bestela behitz ere bagoaz konfrontaziora, baina hori konpontzen bari bada, orain erronka da brebeta lorturik basoaren afera hori lortzea, eta ahozko handian eta berezitasunen azterketa horietan euskara onartua izaitea. Borrokan jarraitzeko argudioak eta indarra ere baduzue beraz. Ekimen bat proposatu duzue orain, sare sozialetan korrika garaian ere, azterketak euskaraz kolektiboa sostengatzeko, babes handia jaso duzu ekimenarekiko? Orduan ekimen hori Etxepare liseoko ikasleek dute sortu, eta horiek eskatzen dute, korrikan parte hartzen duten ikastetxe guzieri, korrikaren lekukoa eta banderolaren ondoan ere azterketak euskaraz afitxa bat edo zerbait aldarrikapen hori ere erakustea. Eta biziki arrakasta handiari da lortzen ekimena, dakigunez toki askotatik iniziatibak heldu dira, eta beraz pentsatzekoa da korrika hontan toki guztietan ikusiko dela azterketak euskaraz aldarrikapen hori, bai. Bai, gainera, aurten, bere alegina txalotuta aupada bat eman nahian, korrikak azterketak euskaraz mugimendua omentzea erabaki du. Nola jaso duzu berria?
postasun handiarekin, poza handiarekin, joan den urtean jadanik argia saria jaso ginuen, kolektiboak jaso zen argia saria, eta urtean korrikak Azterketak Euskaraz kolektiboa omentzea guretako sinetxezina eta biziki unkitu gaituen omenaldi bat da, beraz olako onarpen batek laguntzen du azterketen gaia eta hizkuntz eskubideen gaia aktualitatearen aintzinean ukaitea, eta hor ikusiko dugu korrikaren bidez herri oso baten aldarrikapena dela, beraz gu zinez hainitz unkitzen gaituen eta berri bada eta nahi dugu korrika eta eka eskertu guretako opari handi badelako hori. Hasieran ezan bezala, lekukoa hartzean, Azterketak Euskaraz aldarrian doan izateko deia egin duzue, argazki bat bidaltzearekin batera, ezta? Bai, hori da, eskatzen den ekimena sustengu bezala Euskal Herriko toki guzietara, bai, eta bereziki ikasleri, berbada, ikastetxeri, bai. Korrikan parte hartzean, zuen aldarria izango dugu gurean zalantzarik gabe. Esker mila, Aina Utelosegi Onandia, Azterketak Euskaraz kolektiboko kidea gaur gurean izatearren. Bai, zueri, esker. Larrialdi klimatikoari helduz, Euskal Laborategi bat klima aldaketa aztertzen ari da. Adi, ikerketaren datuei. Ikerketak ezkagarriez ari dira ohartarazten azken aldian. Glaziarra gutxitzen ari dira. Environmental Research Climate aldizkarian argitaratutako ikerketa berri batek dioenez, Afrikan gelditzen diren glaziar apurrak azkar ari dira desagertzen, eta kontinenteak bere azkenengo tontortxuria galditzake mende honen erdialderako. Nature aldizkarian argitaratutako beste ikerketa batek dio Groenlandiako izotz geruzak munduko bigarren handienak kalkulatutako baino 120 izotz gehiago galdu duela azken 40 urteotan. Zehazki 5.000 kilometro karratu izotz galdu ditu Groenlandia gutxi gora behera 1985-tik 2022. Klima larrialdia islatzen dute datuok, testuinguru horretan lanean dihardu Leioako Base Center for Climate Change zentroak. 0 azpitik 5 eta 30 gradu bitarteko temperatura baxuetan jarduten duen Euskal Herriko izotz laborategi bakarra da, Izotza Lab deiturakoa, eta bertako instalazioetan besteak beste Pirinioetako, Groenlandiako edo Himalaiako izotzen harrapatutako aire aztertzen da klima aldaketaren bilakaera aztertzeko. Sergio Enrique adituaren arabera elurretik sortzen den izotzek aire burbuilak ditu, harrapatuta gelditu den airea, eta konposizio atmosferiko momentukoa da, izotz bilakatu zenekoa, milaka urte zorbikin geratzen dena. Laborategian esan duenez Antartikako izotza 800.000 urtera iristen da, eta orain 1.000.000 urte gehiago dituen izotza bilatzen ari dira. Burbuietan harrapatutako aireaz gain izotzak hauts partikulak eta kedar moduko substantziak ere baditu, jarduera industriala duten garai berriagoetatik datozenak. Horri esker poluziaren bilakera azter daiteke. Ikertzailearen ustez erregistro klimatiko paregabea da beste edozeinekin alderatuta, gainontzekoek ez baitute izotzak egin informazio zuzen emateko duen zehaztasunik. Ondorioetara joz, zientifikoek adierazi dute adibidez Pirinioetan glaziarrek historiako beste garai bero batzui eutsi dietenek ez dutela eutsiko aldi honetan. Ikertzaileen ondorio orokorraren arabera saihestezina da Pirinioetan izotza galtzea, baina horrek ez du esan nahi etorkizuna zoritxarrez urrun, temperatura egonkortzarekin batera glaziar berria berreraikitzen hasi ezin daitezkenik. Politika gaietan Maria Txibite Nafarroako lehendakariak jaso du Euroeskualdeko aginte makila. Nafarroak Akitania Euskadi Nafarroa Euroeskualdearen lehendakaritza hartu du 2026 arte. Epe horretan, 3 bazkideen artean lortutako mugaz gaindiko lankidetzan sakonduko da. Garrantzi berebiziko eremuetan, hala nola, Euroeskualdeko herritarren garapenean, lurralde kohesioan eta garapen berritzaile lehiakor, inklusibo eta iraunkorrean. Euroeskualdea Euskal Autonomia Erkidegoak eta Akitania Berriko Departamentuak sortu zuten 2011ko abenduaren 12an, bi lurraldeok Europan duten rol ekonomiko eta soziala indartze aldera. Nafarroko Foru Erkidegoak 2017an egin zuen bat Euroeskualdearekin Usue Barkos lehendakaritzelarik. Erreleboa gaur goizean izan da Herri Berrin Euroeskualdearen urteko batzarrean.
Alain Rousset, Maria Txibite eta Inigo Urkullu 3 eskualdetako gobernuetako arduradunak biltzen dituen batzarreko gainerako kideekin batera. Bilera horretan, Alain Rousset presidenteak Maria Txibiteren esku utzi du Europako taldearen buruzagitza irudikatzen duen makila. Batzarrean 3 eskualdetako 18 ordezkarik osatzen dute, eta 2023ko jarduera balantzea eta aurtengo aurrekontu orientabideak aurkeztu dira. Maria Txibite elkarteko presidente berriak adierazi duenez, bere agintaldian foru erkidegoak euroeskualdearen gaitasunak sendotzearen eta zabaltzearen alde egingo du. Lankidetzarako tresna bat baita, gure espazio komuna lehiakorragoa eta solidariagoa izan dadin laguntzen duena. Martxoaren 31an izango da aurtengo aberri eguna eta jadanik zenbait indar politikok iragarri dute egun horretarako zer ekitaldi antolatuko dituzten. Euskal Herria Batera plataformak ere ekitaldia egingo du, baina bezperan martxoaren 30ean. Horrela, alderdien deialdietan interferentziarik sortu gabe Euskal Herria ardaz duten eragileak bildu nahi dituzte ekitaldi bateratu batean sinetsita bai daute naziotasunaren aldarrikapenean batera aritzeko garaia dela. Euskal Herria Batera 2020ko aberri egunaren testuinguruan sortu zen ekimen herritarra da eta aurtengo datetarako aurkezpena egin dute Bilboko Campos Elíseos antzokian bozeramaileak Mireia Epelde, Xabier Euskitze eta Estitzu Garai izan dira. Haien adierazpenetan azpimarratu dute aberri eguna baliatu nahi dutela nazio gisa berresteko, euskal nazioarekiko atxikimendua zabaltzeko eta jendarte erakundei eta eragilei euskal nazioarekiko konpromisotik jardun dezaten eskatzeko. Aurkezpenean 2024 urteko egitasmoa aurkeztu dute, deialdi bat Euskal Herria aintzat hartzen dutenei eta Euskal Herria bateraren konpromiso berrezpena nahi dutenei. Batera aritzeko deialdia egin nahi diegu. Horiei guztiei, aberri egunean nazioa garela ospatzera dei egiten diegu. Konpromisoa Euskal gizarteari aberri eguna ospa dezan eta ikurrinak lehioetan jarditzan eskatzeko. Konpromisoa 2024ko ekitaldi bateratua antolatzeko. Aurten, Bilbon, martxoaren 30ean, Campos Elíseos antzokian izango da. Aurtengo ekitaldian 2 lan kultural uztartuko dira. Lehena, Euskal Herriko Fundazio Nagusiek osatu duten narrazioa da. Bigarrena, Jon Maia koreografoaren gidoipean osatutako ekitaldi antzeztua, nazioa egunerokoan azalduko duena. Horregatik, aurtengo ekitaldira 1978ko aberri egunean lortutako aniztasuna ekartzen saiatuko gara. Hori da gure konpromisoa. Gure asmoa da hemendik aurrera ahalik eta atxikimendu gehien jasotzea, baina lan hori egiten ari gara eta gaurtik aurrera ere aberri egunera bitarte espero dugu atxikimendu asko jasotzea. Bozeramaileek gogorarazi dute euskal jendartea asko aldatu dela eta horrekin nazioa sentitzeko moduak ere. Euskal Herria Baterak nazioarekiko atxikimendua berritu, egokitu, gaztetu eta zabaldu behar duela adierazi dute eta horretarako antolatu dute deialdia. Langatazketan Urdulizen manifestazioa egin zuten larun bat arratsaldean etorkizuna jokoan duten Mekaner enpresako 158 langilei babesa emateko. Gaur hasiko dira erregulazio espedientearen baldintzak negoziatzen. Ez dugu laguntzarik jaso eta gainera gure plana lurrera nahi bota zuten, salatu nahi diogu Eusko Jaurlaritzari onartu desatela beraien daukaten ardura eta egin desatela gure industria eta Mekanerren alde egin beharreko lana. Premiazko da gure ekonomia deskorbanoizatzeko bidean aurrera egitea, baina baita ere gure ekoizpen eta kontsumo eredua birplanteatzea. Demokrazia eta justizia sozialaren irizpideen arabera berau murrizteko. Mekanerreko enpresa batzordearen ausardia nabarmendu nahi dugu. Gure herrialdean aitzindaria den ekimenaren alde egin duelako. Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Arrantza sektorera goaz entzun Euskal Arrantza sektoreko langileen aldarria. Euskadiko arrantza sektoreak ohartarazi du
desagertzeko zorian dagoela. Hori dela eta bere politiken norabidea aldatzeko eskatu dute. Gainera, euskal arrantzaleak ingurumenaren zaindariak direla azpimarratu dute. Euskadiko arrantza sektoreak ohartarazi du desagertzeko arriskua dagoela. Izan ere, Europako batzordeak arriskuan jarri du elikagaien subiranotasuna Europako merkatuan. Europatik kanpoko herrialdeetatik datozen arrantza produktuei sarrera emanez, ekoizleei edo arrantzelei ezarritako baldintzak bete beharrik gabe. Hori dela eta bere politiken norabidea aldatzeko eskatu dute. Gipuzkoako Arrantzaleen Federazioak eta OPEGik ohar baten bidez berretzi dutenez, Europako batzordea azken urteetan hartutako politikekin arrantza sektorearen errealitatetik oso urrun daudela erakutsi du, eta bere araudiak direla eta kanpotik datoz arrantza produktuak askoz merkeagoak dira prezioari dagokionez, eta lehia desleiala egiten da. Euskal arrantzaleak ingurumenaren zaindariak izan direla beti azpimarratu dute. Arrainik gabeko jarduerak etorkizunik ez duelako defendatu dute, eta euskal arrantzaleek hartutako erabakiei esker antzoa berreskuratzea jarri dute adibide gisa. Nabarmendu dutenez, gure ingurumenak orek askatzen du giza jardueraren eta ekosistemaren artean, eta horretarako arrantza tokia kudeatzeko planak garatu dituzte, zientzialarien aholkua eta ezagutza gehituz. Arrantzaleen Federazioaren ustez, Europako arrantza politikak ingurumena lehenesten du arrantza arriskuan jarriko lukeen bakarra balitz bezala. Itsasoan beste jarduera asko daudela kontuan hartu gabe. Gainera, Europak duen burokrazia itogarria dela eta arrantza enpresen errentagarritasuna arriskuan jartzen duela salatu dute, eta azken urteotan arrantza produktuen kontsumoak behera egin duela nabarmentzen dute. Horregatik, Gipuzkoako Arrantzaleen Federazioak eta OPEGik hainbat eskaera egin dituzte, eta horien artean daude Europak bere arrantza politiken norabidea aldatzea, kontuan hartuta erabakiak hartzean dituen ondorio sozioekonomikoak. Era berean, Europako herrialdeetatik datozen produktuek euskal herritarren baldintza berberak izatea, karga administratiboak eta burokrazia arintzea eta arrantza elikagaiei beza jaistea eskatu dute. Euskal arrantzaleek estrategikoa eta ezinbestekoa den arrantza sektoreak merezi duen defentsa bermatzea ere eskatzen dute. Aurrekontuei helduz, Iruñeko udal gobernu osatzen duten taldeek eta PSNek akordioa erdietsi eta sinatu dute gaur 2024ko aurrekontuak onartzeko. 275 milioi euroko aurrekontua adostu dute lau taldeek, iazko baino eren bat handiagoa. Iruñeko udalak 275 milioi euroko aurrekontua izango du aurten 2027tik izan duen handiena. Udal gobernuak eta PSNek akordio politikoa sinatu dute aurrekontua hirigintza gerentziako eta aurreskoletako kontuak eta plantilla organikoa onartzeko. Honen bitartez, Iruña azkenean eta urte pilo bat pasa eta gero paralisi horretatik aterako da. Eta bueno, guk honen aurrean baloratu behar duguna da, etzela horren zaila. Etzen bereziki zaila bakarrik behartzen hori, ezberdinen arteko akordioak iristeko edo lortzeko gaitasun hori lantzea eta behar bezala tratatzea. Aurreko urtean, baino 132 gehiago eta 2021ean onartutako azken aurrekontuak baino 112 gehiago. Sinatutako dokumentuak inbertsioak indartzen eta hobetzen ditu. Bereziki auzoen planari, eskubide sozialei, hezkuntzari, trantsizio energetikoari, kulturari, kirolei, sustapen ekonomikoari eta etxebizitzari dagozkenak. Gobernu taldeak eta PSNek zehaztu dutenez, aurrekontuen akordioaren helburua da pertsonen eta hiriaren beharrak politika publikoen erdigunean jartzea. 2 hilabete eskasetan lortu du Iruñeak azken urteetako paralisitik eta immobilismotik ateratzea. Udal kudeaketa gauzatzeko beste eredu bat martxan jartzeaz gain. Koldo Martinezek aipatu duen moduan, ustez baino errazagoa izan da. Beste batzutan akordioak lortzea oso zaila izaten da, oraingo honetan ikusten esango nuke errazago izan dela. Honek argi eta garbi utzi du, noski, 4 talde progresistok Iruñeko udalean gogoz geundela, nahi genuela Iruñak aurrekontuak behar zituelako eta prest egon gara akordiotara iristeko eta iritsi gara. Martxoaren 26an aurre ikusten da aurrekontu hauek onartzea. Momentu honetan 160ko babesa dute, baina alkateak argi utzi du. Onartuko direla
udalbatzaren 60%aren babesarekin, baina horrekin ez gara konformatzen noski eta nahiko genuke baita ere, aho batez ahal baldin bada aprobatu eta horretarako harremanetan jarriko gara baita ere UPN eta PPrekin. Beraz, egun ona eta berezia izan da Iruñeko hiriarentzako eta hemendik aurrera pausoak ematea espero dute. Frantziak, Egiptok eta Jordaniak azken egunetan egin bezala Amerikako Estatu Batuak ere hasi dira airetik laguntza humanitarioa banatzen Gazan. Pentagonoak ohar baten bidez jakinarazi duenez, elikagaiak zituzten 18.000 poltsa bota dituzte gaur 3 hegazkinetatik. Joe Biden, Amerikako Estatu Batuetako presidenteak atzo adierazi zuen laguntza horrela banatzeko asmoa zutela, baina ez zuten zehaztu noiz. Lurretik laguntza humanitarioa tantaka sartzen ari da zerrendara, bai Israelen bombardaketagatik, bai Tel Avivek ezarritako blokeogatik. Europako batzordeak teknologia erraldoien aurkako zartailua atera du berriz eta 1.800 milioi euroren zigorra ezarri dio Appleri streaming bidezko musika distribuzioan duen nagusitasun egoera zabusatzeagatik. Europar Batasunaren ustez, konpainiak oztopoa jartzen dizkie iPhone edo iPaden erabiltzaileei Spotify bezalako plataformak Apple Store bere denda virtualetik kanpo kontratatu ditzaten. Ebazpenaren arabera, zerbitzu horiek kontratatzeko informazioa zabaltzea eragozten du. Kiroletan Donostiako Lilatoia jaia eta aldarrikapen giroan itzuli da 54. ediziora. Berriz ere parte hartzea arrakastatsua izan da. 5.000 korrikalari inguruk 5 kilometroko ibilbidea egin dute, Euskal Hiriburu honetako lasterketan izena eman zuten 6.200 emakumetatik. Lilatoia mugimendu feministak sortu zuen. Martxoaren 8ko helburuetako bat emakumeak kaleetan duten lekua erakustea eta aldarrikatzea izan zen. Bertsolaritzan azken txanpan murgildu da 2024ko Arabako bertsolari txapelketa. Asier Otamendik irabazi du Dulantziko finalerdia. Asier Otamendi izan da Dulantzin jokatu den finalerdiko irabazlea. Larunbat honetan martxoak 2 jokatu da Arabako bertsolari txapelketaren 16. edizioaren finalerdia, Dulantziko kulturetxean. Bigarren fase honetan parte hartu duten bertsolariek 14 bertso kantatu dituzte, eta Asier Otamendik lortu ditu puntu gehien, 376,5 zehazki. Irabazleari jarraituz Paula Amilburu, Aroa Arrizubieta, Xabi Igoa, Aitor Ugarte eta Izar Mendiguren izan dira txapelketan parte hartu duten 6 bertsolariak. Asier Otamendik martxoaren 16an jokatuko den finalerako bigarren txartela lortu du. Finala Gasteizen izango da printzipal Antzokian, arratsaldeko 5:00. 40 urte beteko dira Arabako lehen bertsolari txapelketa jokatu zenetik. Edizio honetan Asier Otamendirekin batera Aroa Arrizubieta, Iñaki Binaspre, Manes Agirre, Paula Amilburu eta Peru Abarrategi dira finalerako sailkatu diren bertsolariak. Ia dena prest dute seguran 27. Iparra-Hegoa kulturasteari ekiteko. Martxoaren 4tik 10 bilduko dira kulturasteko ekintza nagusienak, baina aurretik eta ondoren ere antolatu dituzte makina bat.
Bueltan da Iparra-Hego ekimena seguran, jada iragandira 27 urte lehenengo ediziotik. Iparra-Hegoa urtero seguran ospatzen den mugaz gaindiko aste kulturala da, baina horrez gain Euskal Herriko txoko guztietatik bildutako borondatezko lanetan oinarritzen den dinamika bada, Euskal Herria batzeko dinamika, ezarritako muga hori gainditzeko indarrean. Kantoietatik kantaurira kantua aridu izango da 27. Iparra-Hegoa kulturastearen leloa. Urtero gai bat ardatz hartuta osatzen da egitaraua, aurtengoan kantua da gidalerroa. Horrela iragan asteburuan beroketa lanak egiten hasi ziren. Bi ekitaldi nabarmendu behar dira. Ostiralean Altzukutarrak taldearen emanaldia izan zen Urruñako saia ostatuan. Igandean berriz kuskustu txarangarekin poteoa seguran. Aste kultural honetan astelenetik asteartera Urruñako ikasleak seguran izango dira. Herria eta herriko haurrak ezagutzeko aukera izango dute bi egunetan zehar. Lehenengo hitzaldia astelenean eskainiko dute kantu herri kohesiorako eta herri erresistentziarako izenburupean. Asteartean berriz kantatzen duen herria ez da inoizilko abiapuntu hartuta jardungo dira. Ostegunetik aurrera Baionako Etxepare Lizeoko ikasleak seguran izango dira. Herriko naiz eskualdeko toki ezberdinak ezagutzeko aukera izango dute. Eta ostegunean bertso afarian onintzen beite eta ametsarzaiuz arituko dira kantari. Behin astean zehar motorrak berotuta asteburua jaigiroa izango da nagusi. Ostirale arratsaldean bat egingo duten martxoaren 8ko aldarrikapenekin. Herriko eragileekin batera manifestazioa eta ekitaldia egingo dira, eta gauean frigo eta buldilleiak girotuko dute festa. Larun batean berriz bote luze ezagutzeko aukera izango da, eta igandan Euskal Herriko txoko ezberdinak ordezkatuko dituzten elkartekideek sukalki lehiaketa egingo dute eta ondoren Euskal Herriko herrialdeen arteko lotura simbolizatzen duen gereziondoko ekitaldia egingo da. Herri bazkariaren ondoren Imuntzu eta Belokiren kontzertuarekin amaituko da aurtengo Iparra-Hegoa. Eskaintza handia izango da, aurtengo Iparra-Hegoa ere ez da hankamotz gelditu. Iparra-Hegoan harremanak sendotuz, kultura elkartrukatuz, urrundua gerturatuz eta efemerideak gaurkotuz, Euskaldunen nortasuna eraikitzen dute, Euskal Herria osatzen lagunduz. Nafarroan Lizarraldeko gazteek Lizarraldeko gaztegun antolatu dute. Adi. Lizarraldeko gazteguneko egitaraua aurkeztu dute gaur bilatu ertan asanblada eta gazte elkarteek. Apirilaren 20an ospatuko da eta egun osoko egitaraua prestatu dute. Badira hilabete batzuk eskualde osoko gazteok gaitasunak batu eta topaketa bat antolatzeko ideia sortu zela. Bileraz bilera ideia horrek forma hartu du eta azkenik kultura eta aisialdi jarduerez betetako eguna dugu. Goizean zehar, autodefentsa tailerra eta pankarta tailerrak egonen dira. Eguerdian, ekidantza ekitaldeak plaza hau gurea da antzezlana aurkeztuko du bermuton batek lagunduta. Herri bazkaria egin ostean, bingoa eta kalejira egonen da elektrotxaranga batek girotuta. Kontzertuek arratsaldea eta gaua girotuko dut ere, Raimundo Elkanastero eta Kaos Urbano bezalako taldeak egonen direla. Ilusio handiz antolatzen dugun eguna da. Guztion parte hartzeari esker aurrera aterako dena. Bide horretan ez da inolako jarrera matxista, arrazista, homofobo eta transfoborik onartuko. Eta erasoen aurkako protokolo bat izango dugu. Erasoren bat jasanez edo ikusiz gero ara jotzeko. Bazkarirako tiketak datozen asteetan jarriko dira salgai eta Lizarraldeko herrietako hainbat tokitan erosi ahal izango dira. Gainera, hainbat herrietatik autobusak antolatu dira joan eta itzultzeko. Ona agendan apuntatu beharreko beste data garrantzitsu bat, martxoaren 8. 11 telebistatik zuzenekoa egingo dugu arratsaldeko 5:00 hasita. Ez galdu.
Albistegia amaitu horretik, arratsaldean Ane Alaba Ernai Gazte antolakundeko bozera Amaiari egineko elkarrezketarekin utziko zaituztegu. Albiste gehiagorako badakizu esartu gure sare sozialetan edo amaika.eus atarian. Bihar gara bueltan albiste gehiagorekin, ongizan. Orain bai, gaurkoan gurean dugu Ane Alaba Ernai Gazte mugimendu abertzalearen bozeramailea. Bi albiste nagusi izango ditugu gaur mintzagai, batetik gazteontzat bizitza duinak Euskal Herrian lana, eta bestetik Lezon ospatuko den gazteon eskutik ekimena. Arratsaldeon, Ane. Arratsaldeon. Hasteko, nolakoa da zuen ustez Euskal Herriko gazteok bizitugun egoera? Ez da bat ere ona egia esan. Urteak daramagu esaten hau horrela badela eta, zibilizazio krisi batean murgilduta gaudela ere mugimendu sozial askoren aldarrikapena izan da, mahaigaineratu izan den gaia eta hau gazteoi bereziki modu konkretu batean kolpatzen gaitu, ez? Azken finean gazteok erabat desjabetuak gaude eta gure lan indarra baliatzen du sistema kapitalistak ahalik eta gainbalio gehien ateratzea eta horrek gure bizitzaren esparru guztietan dauka beraz eragina. Momentu honetan gazteok ez gaude ongi, arriskuan gaude eta hori da Ernaik mahaigaineratu izan duen azkeneko aldarria edo mahaigaineratu nahi izan duen egoera, arrisku egoera. Azken finean osasun mentalari lotutako azken datuek benetan larritasunez egotekoak baitira eta horren atzean dagoen gazteon egoera estruktural guztia landu nahi izan dugu proposamen honen bitartez. Gazteontzat bizitza duinak Euskal Herrian lana kaleratu duzue, gazteon egoeraren azterketa eta honi aterabidea emateko proposamenak biltzen dituen liburuxka, zein da liburuaren helburua? Esango nuke 3 helburu nagusi dituela, ez? Alde batetik bai nahi dugula eztabaida bat ireki, gizarte osoari eztabaida bat ireki zeinetan gazteon egoera hitz egingo dugun eta gazteon egoerari aterabidea emateko proposamen integral eta benetazkoak mahaigaineratuko diren. Eta beste alde batetik ere borrokarako tresna izan nahi du norabide horretan, ez? Norabide bat eskaini aldaketa horiek ematerako bidean. Eta 3. litzateke gehiago gazteontzako heldulekua izatea. Gure egoeraren realitatea mahaigaineratu, bertan gure buruak erreflejatuta ikusita, baina baita gure egoerari aterabidea eman daitekelaren ideia zabaldu nahi baitugu. Gazte antolakundea izanik, normala da, gaztei helduleku bezala proposatzea lana, bestela ere, esan bezala, zibilizazio krisi batean bizi gara, orduan, esan genezake agian, lanketa hau helduagoak diren pertsonei ere zuzendua izan daitekela, ezta? Hau da, ez alda bizitza duinak izateko zailtasuna gizarte osora zabaltzen. Bai, azken finean Ernaik ekartzen dituen proposamenak gauzatu ez gero, argi dago gizarte osoaren bizi baldintzak hobetuko liratezkela. Hala ere, azpimarratu behar da eta lehen aipatzen nuen bide berdinetik, gazteon egoera oso konkretua dela, ez? Bizi momentu oso konkretua kokatzen gara eta azken finean momentu honetan gure izaera identitatea, baina batez ere gure bizi proiektuak erabakitzeko momentuan kokatzen garen enean hauek modu duin batean hasteko eta proiektatzeko behar horretatik egiten dugu bereziki gazteoi enfokatuta. Gainera ere badaudelako arazo batzuk lurreratze zehatza hartzen dutela gure kasuan, emantzipatzearen gaia egon alko litzateke, naiz eta alokairua guztioi eragin emantzipazio prozesuak nola diseinatzen diren eta ze proiekturen baitan egin nahi ditugun esaterako, edo hezkuntza prozesuak bereziki gazteoi eragiten digun afera izanik, edo osasun mentaleko datuak bereziki azken aldian gazteon gain gogor kolpatu gaituelako. Hala ere, eta lehen aipatu bezala, eztabaida gizarte osoan irekitzea bada, gizarte osoari eragiten duelako alde batetik, baina baita gizarte osoaren ardura badelako ere, gazteoi konkretuan eragiten diguten gai hauen inguruan hitz egitea.
Aipatu dituzu liburuxkan jorratzen diren aldarrikapen esparru batzuk, bestela ere errepikatuko ditut. Osasun mentala, hezkuntza, bizi ereduak, etxe bizitza, enplegua zaintza, trantsizio ekosoziala eta eskubide zibil eta politikoak. Horiek dira puntua jarri dituzuen aldarrikapen esparruak. Zergatik aldarrikapen eta eremu hauek? Egia esan, 8 hauek izan zitezken edo beste 10, 100 edo bakar batean laburtu halko genituzke. Egia esan, zibilizazio krisiaz ari gara, belaunaldi krisiaz ari gara eta estrukturala dela diogun bezala gure bizitzaren esparru guztiei eragiten die. Hau esan da, bai 8 hauek hautatu nahi izan ditugu, alde batetik gazteoi bereziki eragiten diguten gaiak badirelako, edo behintzat bai gazteon kezken artean lehentasuna duten gaiak direlako. Gainera ere horietako askok behin-behineko neurriak azkarrak eta urgentziazkoak hartu beharreko eremuak baitira. Egoera iraultzeko eta bizi baldintza duinak bermatzeko eremu horietako bakoitzean hartu beharreko norabidea ere proposatu duzue. Baduzu adibiderik? Bueno, agian pilpilean egon daitekeelakoan, bai azken aldarrietako bat izan da eskubide zibil eta politikoen bermatzearen ikuspegitik, azken finean gazteok bizi dugun kriminalizazioa eta infantilizazioa eraman gaituelako edo eraman du gizarteak epaitzera gazteok modu oso gogor batean. Esaterako, badago esaldi bat nolabait, esaten duena gazteok ez garela politikaz kezkatzen edo gazteak ez dugula gure gizartean ekarpenik egiten edo, pixka bat hortik kanpo kokatzen garela, ez? Eta guk bai aldarrikatu nahi dugula gazteok parte hartze politikorako gogoa, ambizioa eta lanean gabiltzala, ez? Baina horretarako tresnak behar direla. Horien artean alde batetik parte hartze politikorako barmeen artean aipatu genezake bozka eskubidea 16 urtetik aurrera izatea, 18 urtetan kokatzen da orain, eta de hecho Estatu Espainolean ere eztabaida hau irekitzekotan dago, azken berri bat atera zen horren inguruan azken asteetan. Parte hartze politikorako bermeen baitan ere kokatu genezaken Mozal legearen indargabetzea, eta agian datu batzuk aipatzeagatik, 2015 eta 2022 urte bitartean, 45.000 aldiz aplikatu zen Mozal legea EAJaren gobernuak, ez? Eta horrek esan nahi du, egunean 16 aldiz aplikatu izan dela lege hau. Nafarroaren kasuan ere, 3.042 aldiz aplikatu zen legea indarrean sartu eta lehenengo urtean. Eta horrek esan nahi du, astean 33 aldiz aplikatu izan dela. Honek beldurra edota inmobilismoa bultzatu nahi dutelatik. Hirugarren bloke bat edo hirugarren aldarrikapen bat ere badaukagu bloke honetan, eta bada atzerritartasun legearen indargabetzea, azken finean eskubideen urraketa sistematiko eta kontziente bat delako, eta gazte arrazializatu eta migratuen parte hartzea erabat mugatzen baitu. Eskubideak aipatu dituzula, martxoak 8 dugu gertu, mugimendu feministak azken urteotan azaleratu duen zaintzak krisiari buruzko proposamenak ere egin dituzue, izan ere, gizartea geroz eta zaragoa denean gazte hori ere eragiten digu honek, ezta? Bai, pixka bat hori landu izan dugu ere greba orokorraren baitan, eta ez gatoz proposamen honetan ez dugu ezer berririk aipatzen, baina bai uste genuen eztabaida horretan erdigunean egon behar zen gaia ere bazela. Bi konturengatik, alde batetik eta mugimendu feministak ongi egiten duen irakurketa horretatik, emakume gisa sozializatu izanagatik, emakume boiera eta transak sistema hau sostengatzen kokatzen gaituelako, zaintza lan ez aitortu horiek egiten, eta gainera gure kasuan eta gazte bezala joera demografikoei erreparatuz, jendartea geroz eta zaharrago bateranzko joera honetan, geroz eta gehiago zaindu beharko dugu, geroz eta baliabide gutxiagorekin, ez? Ikusi dugulako azken aldiko privatizazio eta zerbitzu publikoen erabateko desgastea.
Horren aurrean, alde batetik eta mugimendu feministak erdigunean jarri nahi izan duen bezala, zaintza sistema publiko eta komunitarioran aurrera urratsak eman behar ditugu eta horien baitan kokatzen ditugu bai lan baldintza duin batzuen aldarrikapena, batez ere zaintza eremuan dauden emakume horientzako, eta bestetik sistema sozial hau aldatuko luketen bestelako proposamenak erdigunean jartzea, esaterako sare komunitarioen eraikuntza, ez ordezkatzeko sistemak egiten ez duen hori, baizik eta benetan uste dugulako zaintzak beste modu batera antolatzeko oinarrizko kontua izango dela hau. Aurrera begirako kontu ez gabiltzala, bada gure agendan dugun data garrantzitsu bat, martxoaren 29-tik 31-ra izango den gazteon eskutik udaberriko ekimena. Lezon izango du tokia aurtengo topaguneak, konta iguzu zer aurkituko dugu bertan? Eskaintza anitza da, eta eskuragarri daukazue gure sare sozialetan informazio guztia, baina agian bai aipatzea eta bereziki aurten jarri nahi izan dugula azpimarra, leloak edo ekimenaren izena dioen bezala gazteon eskutik etorriko direla bertan egongo den eskaintza guztia. Bai hizlariak historia egin eta kontatuko dugulako, gazteok horretarako jakintza eta gaitasuna daukagulako, guri dagozkigun eta gure perspektibatik pilpilean dauden, gizartean dauden, gaiei buruz ibiliko gara, baina aisialdi eskaintza eta holtzak ere gaztez osaturik egongo dira edo horretarako ahalegina bai egin nahi izan dugu aurten. Azkenik, zer esango zenioke elkarrizketa ikusten dabilen gazte bati? Esatea ez dagoela horrelako ekimenik, gazteok sortzen duguna, gazteon eskutik eta gazteontzako eguneko egunean egina dagoena, eta ezinbestekoa dugula horrelako espazioak bestelako etorkizun bat imaginatu ahal izateko, eta ez soilik imaginatu, bizi ahal izateko, arnasa hartu eta datozen hilabeteetan borrokan jarraitzeko, indar nahikoa biltzeko espazioa badelako. Esker mila Nea Labar, nahi gazte antolakundeko bozeramailea gaur gurean izatearren. Gaur gazteon eskutik ekimenaren baitan kaleratutako galdera guztia kantuaren zati bat entzungo duzue, Ganibet Sakanako taldeak eta Irune Ziztada rap abeslari bilbotarrak sortua. Gozatu! Konturatu nahi, lokatzetan igaro ditugu hainbat urte. Gaur lehortuz bihar ere gaude blai, gazteon eskutik ez bada nola bestela. Loratzeko banaka ez bagara gai, uda berria, loratzen hasi da landatu den aztia. Gure bizitzeko orain duten merezia, apurtuak zolotu gintuen esia, altxatu herria. Eko, bete. Itzali.